Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri entzuleok beste behin Bizkaia Irratiak eta Eusko ikaskuntzak elkarlanean konposatzen dugun saio honetara. Batez be badakizue geure gonbidatuak izaten dira, saioa konposatzen dabenak geure jostunak. Gaur be badaukaguz 30 minutu, bere segundu eta guzti gai baten sakontzeko. Gure gaurko gaia Eusko irakastola nagusia, hori abiaburua. Euskal Herriko Unibertsitatera jo dugu, Euskara eta eleaniztasuneko erretore ordea geurera gonbidatuz. Eusko irakastola nagusia gaur eguneko UPV, Euskal Herriko Unibertsitatearen jatorria 1926ko abenduaren batean sortu zen. Erakusketean, berbaldi zikloa, ekitaldi nagusia, era guztietako ekimenak burutu dira baino ezkero. Gure gaurko gonbidatua Gidor Bilbao, ondo etorri Gidor, zelan gara? Ondo, egunon. Alan ekarri. Esaten izan dugun moduan horrexe Euskal Herriko Unibertsitatera jo dugu, hain zuzen be Eusko irakastola nagusiaz gehiago jakiteko. Denboran atzera egingo dugu Gidor, zeure laguntzeak asazteko, goazen 1936 urtera, ez da? Bai, 1936an, orduko udagoizenean, sortu zen Eusko irakastola nagusia, Universidad Vasca Eusko irakastola nagusia izenarekin agertu zen orduko aldizkari ofizialean. Bai, alantxe da. Agertu zaneko testu ingurua eta egoera be garrantzitsuak dira, hau apur bat ulertzeko. Bai, hori da, jakin behar dugu, orduan, estatutua Euskal Autonomia orduko, Euskal Autonomia Erkidegoko estatutua onartu berri egoala, orduan orduko Eusko Jaurlaritza lanean hasi barri egoala, eta guretzat oso esanguratsua da ikustea, hain zuzen Eusko Jaurlaritzak bere lehenengo lanen artean hartu ebala Euskal Unibertsitatea, Eusko irakastola nagusia deitu ebena sortzea. Gerra oraindik ze bidetatik joango zan ezekizen, baina edozein kasutan be erabaki eben lehentasuna zala unibertsitatea sortzea bai. Unibertsitatea sortzea lehentasuna eta hortxe zera zehaztu beharko geunke zein egoeratan esan dugu zertarako, ezta? Eta honegaz lotuta gogoratuz Euskal Herriko Unibertsitatearen aurrekaria dela. Bai. Erantzuten eben ja, 19. mendearen amaieran baegoan eskabide argia eta nahiko laguntza dukana, besteak beste gainera esan behar da, eta saio honetan importantea da hori azpimarratzea, Eusko ikaskuntzak zerikusi handia izan ebala eskabide hau honen aurrean jarri zalako, ez da, 19. mendearenko azken urteetan, 20. mendeko lehenengo urteetan, dokumentu asko aurkitu ditugu, Eusko ikaskuntzak berak edo Eusko ikaskuntzaren inguruan ebiltzan andra eta gizon batzuek sinatuta Euskal Herriarentzat unibertsitatea ezinbestekoa dela esan ez, ezta, eta izen bat aipatuko dut, Angela Price orduan Eusko ikaskuntzako idazkaria izan zana, dokumentu askoren egile da, 1915, 16, 17, 22 urte horretan, bera, unibertsitateko irakasle izanik, arteren historia irakaste ban Salamankan,
ibili izan munduko beste unibertsitate batzuetan ere, Estatu Batuetako unibertsitateak eta ezagutu zituen, Europako beste unibertsitate batzuk be ezagutu zituen, eta halako unibertsitate bat Euskal Herriko gazteentzat egin behar zala, Euskal Herrian bertan ikuste ben oso argi, ez da. Egoan baita ikasle talde handi bat, eta ikasle talde hori gainera nahiko ondo antolatuta egoan, Euskaldunak, baina Espainiako unibertsitateetan ikasten egozanak, eta aurkitzen dugu, hori 1920 1932an esate baterako badago orduko argia aldizkarian zerbat orrialde oso bat Bergaran ikasle gazte Euskaldunekin dako bilera batena, ez da, eta hor eskatzen dabe baita unibertsitatea Euskal Herrian bertan izatea. Eta erakundeak be, batu ziren eskabide horretan udaletxe nagusiak, esate baterako Donostiakoak, Bilbokoak be bai, diputazioek, Nafarroatik be bai, eskabide honek laguntza handia hartu eban. Hortaz, giro egokia egoan, 1936an, Jesus Mari Leizaola zan Eusko Jaurlaritzan Justizia eta Kulturako sailburua, eta berak erabaki ebanean lehentasuna zala, erantzuten dutzen egin zuzen, giro aurretik ondo landutako giro bati, bai. Bai. Eta egia esan, unibertsitate bat eukitea garrantzitsua da oso gizarte baten. Hori da, unibertsitatea behar zan gaur behar dan moduan, eta gura eben gainera unibertsitate modernoa, aztertu ziren eredu asko, aztertu ziren unibertsitate eredu bat baino gehiago, izan zen eztabaida bat, ia Bilboko unibertsitatea izan behar zen, edo Euskal Herri osorako, are leku bat baino gehiagotan izan alzana, eztabaidatu zan baita ia ze jakintza arlo landu behar zen unibertsitate horretan, eta erabaki zan danatarikoak ikasi behar zirela alor bat baino gehiagotako, alor guztietako ikasketak egin behar zirela Euskal Herrian, naiz eta gero badakigu bakarrik egin izan zala gerrak hartu eban bidea hartu ebalako, eta
unibertsitate honek, Eusko Irakastola nagusiak, gurako gendukeena eta gizon eta andra areik gureko dena baino bizitza laburragoa izan ebalako bakarrik fakultate bat egin ahal izan zen medikuntza fakultatea, baina asmoan era guztietako jankintza alorrak lantzeko asmoa egoan. Ondo dinosun moduan, Basurtoko medikuntza fakultateko ikasle gehienak, beste estatuko medikuntza fakultate batzutatik etorretakoak izan ziren, hori alegin hori bideratu ahal izateko, eta, naiz eta hortxe ibili alegin horretan frutu batzuk emon zituen ez danak, baina batzuk bai, eta esaten izan dugu medikuntza fakultatea dela horren adierazgarri. Bai, Basurtuko ospitalean sortu zen medikuntza fakultatea, orduan osakintza ikastola deitu dutzen fakultate horri, eta ez da hori besta kasualidadea, hain zuzen, egozalakoia Basurtuko ospitalean beste unibertsitate batzutako ikasleak, barruko ikasle esaten jaken orduan, baina hori da hain zuzen gaur, praktiketako ikasleak edo esango gendukeena, ez da, eta horrik bauken hortaz gero unibertsitatea izango zanarentzako egitura txikitxo bat, ernamuina izan alzana, geroko unibertsitate horrentzat, fakultate horrentzat. Eta, gaurko ikuspegitxik behintzat nik miresmen handiz begiratzen dutzet orduko fakultate hori sortu ebenei, ze gai izan ziren hilabete gitxitan, urrikoak dira lehenengo Eusko Jaurlaritzaren lehenengo dokumentuak, azaroan eta abenduan, hortaz, 3 hilabete eskasetan gai izan ziren unibertsitaterako fakultate osoa martxan jartzeko, matrikulak egiteko. Ikusten dugu sasoi hartako egunkarizetan, ikusten dugu iragarkizak ipinitza, ez da, alako talako egunean, alako talako lekutan, dei egiten jake, ikasle guztizei, euren dokumentuak agertu daitzezen. 3 hilabetetan lortu eben, kurso danak batera, lehenengo bigarren laugarren kurso danak batera, irakasgai danak batera martxan jartzea. Eta aipatu gure dut gainera, irakasgai horren artean egoala bat... Euskara teknikoa, bai. Euskara teknikoa hori da, sendakintza euskara deitu dutzen orduan. Jose Zinkunegi medikua izan zen irakasgai horretako irakaslea. Eztabaida izan zen, ia ikasketa danak euskaraz egin behar ziren, ia ikasketa parte bat egin behar zen euskaraz, eta azkenean gehienetan arrazoi praktikoak bultzatuta hartu ziren erabakiak, ez da, eta erabaki izan, hori hautazko bat, gaur hautazkoa deituko gendukena, izatea sendakintza euskara. Eta Jose Zinkunegik usteote aipamen berezia behar dagoela, ez da, zeda gizon bat, ordurako ja medikuntzan esperientzia eukana, ez da, azken orduan zelan edo galan irakasgaia prestatzen dagoen irakasle bat, espadase gai horregaz medikuntza euskaraz zelan irakatzi leiken aurreko beste 10-15 urtetan behintzat kezkatua dagoen gizon bada, hitzaldiak, berbaldiak emonak ditu lehenago, artikuluak argitaratuak ditu lehenago, eta irakasgai honen ardura hartzen dau. Ez ziren ikasle asko matrikulatu, dozena bat edo. Guztira unibertsitatean egun bat ibili badira, irakasgai honetan sendakintza euskaran dozena batik ikasle izan ziren. Gero, 1937 salto eginda, zehatzago bagilera salto eginda, Eusko Irakastola nagusiko gelak isi egin behar izan zira. Bai, hori da. Azken egunetako, Irakastola nagusiaren azken egunetako dokumentu gitxi aurkitzu dugu. Ez dago berri handirik
jakina zein da azkenean hor data nagusia da Francoren tropak Bilbora sartzen direnekoa, ez da? Eta, bueno, pentsatzen dugu azkenean horbe egoera gaiztotzen joango zala, bueno, Bilboko egoera gaiztotzen joan zan neurrian, badakigu orduan irakasle ziren batzuk batetik, fakultatea martxan jartzeko frentera bialdu beharrean unibertsitatera ekartzea medikuak erabaki importante bada. Eta bestetik badakigu azken hilabetietan baita ikasle ziren batzuk ere frentera joan behar izan zirela gudarien arreta hartzeko, ez da? Orduan, azken hilabetietako barri zehatzik ez daukagu, ja dokumentuetan ez daukagu horren aztarna zehatzik, baina egize da, bagileen ja desagertutzat emon behar dugu. Aipatu gureko nuke baita lotuta frenteagaz, ez da, frentera joaten ziren ikasliekaz, osakintza ikastola horretan, medikuntza fakultatean sartu zala baita gaixozainen eskola, orain erizaintza eskola esango genukena, gaixozainen eskola deitzen zen, baegoan lehenago be, Unibertsitatea Eusko Ikastola Nagusia sortu baino lehenago be, baegoan eskola bat ez ikasketa, unibertsitate ikasketak, orain lanbide heziketa edo dikutuko gendukenaren antzeko gauza bat, baina hori be sartu zen Eusko Irakastola Nagusian osakintza ikastola honetan, ezta? Eta horregaz aipatu behar da baita, guretzat oso politxe izan da, eta argazki hau ikusi genunean txundituta geratu ginen, eta gero ospakizun honetan erabili dugun argazki zen agertzen die medikuntzako ikasleak eta agertzen die lehenengo lerroan neskagazteak, ez da? Hor 9-10 neskagazte agertzen dira, guretzat oso politxea izan zen ikustea medikuntza orduko medikoaren irudia gizonezkoarekin lotzen genduna, justu Errepublikan lortu ebela, Andraskoak be sartzea ikasketa horretan, eta hor dagoz, ez da, argazki horretan neskagazteak lehenengo medikuntzako ikasketetako lehenengo hilaran, eta gaixo zainen eskolako ikasleen zerrendabe badaukagu, eta hor gaixo zainak, erizainak danak dira neskak, neskagazteak. Egia da, alantxe da. Eta hemen Eusko Ikaskuntzari eskainetako saio honetan, Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara eta Eleaniztasuneko erretore ordeagaz berbetan jarraitzen dugu, Gidor Bilbao da gure gaurko gonbidatua, eta Gidor, egia esan hau dala eta hainbat ekimen eta kontu prestatu dozue, erakusketa ibiltari bat, berbaldiak. Bai. Guri izan dugu, konturatu ginenean, 75 urte betetzen direla honegaz, geure artean eta are unibertsitatean zuzendaritzan gagozanen artean esaten gendun, hau ez da bat ere ezaguna, ez da, Errepublika sasoiko gauzak danok entzun doguz, danok irakurri doguz, gerrari buruzko zeo-zertxo ikasi dugu, baina proiektu hau esaten genuen ez da bape ezaguna. Eta zer egin ginke hau ezagutzera emoteko, ez da. Eta orduan antolatu doguz batetik gure unibertsitatea badakizu 3 kampusetan dago, Bizkai, Araba, Gipuzkoan, eta erakusketa
mundu guztiarentzako modukoa, hau da, esan gure dut, ez dala adituarentzako, alegindu gara, alik eta argazki gehien, garai sasoi hartako irudizek, sasoi aretako kartelak ipintzen, eta, bueno, testu apurtxo bat, baina testua asko irakurri baripe, begizetatik sartzeko moduko erakusketa bat eitzen alegindu gara. Erakusketa hori Bilbon Bizkaia aretoan anguen ginen ondoan, Abando Ibarran egonda honetan bederatzi arte, eta orain, bueno, gabonak tartean dagozanez, abendu amaiera eta urtarril osoa egongo da Leioan, Leioako kampusean liburutegi nagusian, hemendik Donostiara joango da, eta gero otsailean eta martizen egongo da Araban. Eta baita antolatu duguz berbaldizek, irakastola nagusia bera lantzeko, eta baita horko guretzat esanguratzu diren personai batzuk, ez da, aipatu ditut Angela Price, aipatu dut Leizaola, Jose Zinkunegi, eta azkenik ingendun baita abenduaren batian kontuan hartuta, abenduaren batian izan zala orduko unibertsitatearen ekitaldi, irekiera ekitaldia edo esango gendukena, ez da, 1936an bagupe ingure izan gendun egun horretan bertan ekitaldi handi bat, omenezko ekitaldi bat, ez da, unibertsitatea gara, eta orduan ekitaldi akademikoa, eta hor azalpen akademikoak eman gure izan genduzan gaurko historialari batek azalduta Mikel Aizpuru irakasleak, unibertsitateko irakasleak emoneban hitzaldi akademiko hori. Gainera erakusketaren komisario be bada. Hori da, bera izan da baita erakusketa honen komisarioa be, eta asko irakatzi duzku irakastola nagusiaz. Gure gendun baita ekitaldi motibo bat izatea, ez da, gure miresmena eta omena agertzeko Andra eta gizon arei, eta, Antxon Balberdek kantatu ebazan sasoi hartako hiru poetaren letretan oinarritutako Lagoxeta, Lizardi eta Horixeren letretan oinarritutako kanta ezagunak, eta dantzatalde batek Mungiako Amilotxe dantzataldeak dantzatu eban baita koreografia bat Lagoxetaren letretan oinarrituta. Eta azkenik, erakundea entzatbe gure gendun berba emotea, ez da, eta egon ziren hiru diputazioetako ordezkariak, eta baita Eusko Jaurlaritza eta gure unibertsitateko errektorea berabe. Bai. Hoxe guzti hau zera Eusko Irakastolan nagusian dela, eta hortik abiatuta iaia biribildu dugu saioa Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara eta Eleaniztasuneko errektore ordeari esker, Gidor Bilbao, estimatzen da prest egotea eta azalpen guzti honek emotea hementxe Bizkaia irratian. Bai, eskerrik asko zuei be, benetan pozgarria da, gainera Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dan saio honetan eukitzea Eusko hain zuzen Eusko Ikaskuntzak hain lan handia egin ebalako irakastola nagusia bultzatzeko. Ondo, Gidor, esandakoa ondo izan, urte barriari ondoekin eta laster arte. Bardin, agur.
Hauxe, oraingo eusko ikaskuntzagaz batera egiten dugun azken saioa. Urte asko egin ditugu elkarregaz, elkarlanean, jarraitzeko asmoz gana, baina oraingoz hauxe azken saioa. Eusko ikaskuntza eta Bizkaia irratia elkarlanean urte askotarako eta urte barri zelanez.